baitan edo lan egiten zutenez, kolektibo horiek, helburua ez zain hainbeste kontziliazioa, baizik eta orokorrean, lan eta bizitza bizigarriak bultzatzea edo. Euskararen nazioarteko eguna da gaur abenduaren 3. Orain dela 75 urte, Eusko Ikaskuntzak lehen aldiz egin zuen berau ospatzeko deia. Egun, euskararen erabileran aurrera pausak eman badira ere Euskal Herriko hainbat txokotan, Euskalgintzaren Kontseiluak euskara larrialdi egoeran dagoela ohartarazi du eta datorren urtean indarraldia arora pasatzeko deia luzarazi du. Kaixo guztioi. Miren Elgarresta Emakundeko zuzendariak Pasaiako erailketa matxistaren harira plazaratutako hitzek polemika sortu dute. Igandean Pasaian eginiko elkarretaratzean, protokoloek ondo funtzionatzen dutela azpimarratu zuen, nahiz eta biktimak, Ana Leonorrek, bere bikotea 2020an jada salatu izan. Hala, bai arartekoak eta baita mugimendu feministako hainbat elkartek ere, hitz hauek gaitzetsi eta salatu dituzte. Globok orain arte autonomo gisa aritu dien raiderrei lan kontratua egingo dietela jakinarazi du astelehen honetan. Enpresak Espainiako auzitegietan gizarte segurantzari zor dion diru kopurua dela eta izango duen epaiketaren atarian emandu ezagutzera erabaki hau. Izan ere, raiderrak autonomo faltsuak direla ezarri izan du aldez aurretik justiziak. Kaixo eta ongi etorri gaurko albistegira. Abenduaren 3 esanguratsua da euskaldunontzat. Izan ere, gaurkoa da euskararen nazioarteko eguna eta gure hizkuntza egunero erabiltzeko aldarria presente badugu ere, euskararen egoera islatzeko erabilgarria zaigu besteak beste. Gainera, urteurren berezia da urtengoa, orain dela 75 urte egin baitzuen eguna ospatzeko lehen deialdia Eusko Ikaskuntzak. Euskaraz bizi, euskaraz hazi. Beita berriz, euskaraz bizi, euskaraz hazi. Euskarari entzun, Euskal Herrian euskaraz entzun. Nahi dugu hitz eta solas entzun, indar berrituta gatoz, lan eta bizita hortarako az. Euskararen nazioarteko eguna dela eta ere, adierazpenak egin ditu pasaden asteburuan Euskalgintzaren Kontseiluak euskal hizkuntza larrialdi egoeratik indarraldira bideratzea aldarrikatu duelarik. Euskalgintzaren Kontseiluak euskararen egunaren harira egindako adierazpenen bidez, euskara larrialditik indarraldira bidea egitea eskatu du. Helburu horrekin, euskararen normalizazioa agendaren erdigunean jartzeko eskatu die erakundei eta eragile politiko zein sozialei. Era berean, helburu hau gauzatzeko mobilizazioa iragarri du 2025ko abendurako.
Azaroaren 9an, Helen Europako hizkuntzen berdintasunerako sarearen laguntzarekin euskara eta euskaldunen larrialdi linguistikoa aitortu zen. Eta norabide hori aldatzeko akordio soziopolitikoa eskatu du kontseiluak. 2025 euskararentzat eta euskaldunentzat urte garrantzitsua izango dela adieraziz. Kontseiluak emandako datuen arabera, euskaldunen 17,5% bakarrik hitz egiten du euskaraz egunerokotasunean. Datuak euskararen osasunaren adierazgarri dira kontseiluaren arabera. Honen erabilera sozial ahula islatzen dutenak hain zuzen. Hainbat lurraldeetako euskararen ofizialtasun ezak gainera, euskararen aldeko politikak kaltetzen dituela gogorarazi du. Bestalde, azpimarratu dute euskara larrialdi linguistikoan aitortu izana, larrialditik indarraldira igarotzeko lehen urratsa dela. Honen egoeraren diagnostiko zuzena egiteko eta euskararen normalizazioa eta biziberritzeko prozesua norabide onean jartzeko. Gauzak horrela, euskararen normalizazioa eta biziberritzea agenda politiko eta sozialaren erdigunean jartzea beharrezko dela adierazi dute. Honetarako akordio soziopolitikoaren garrantzia azpimarratuz. Era berean, herritarren parte hartzeari egin diote deia. 2025ko abenduko mobilizazioarekin bat egin dezaten ziklo berri baten abiapuntua bultzatzeko. Euskarak hezkuntzan daukan zaurgarritasunari dagokionez, aldea dago Euskal Herriko lurralde ezberdinei erreparatuz gero. Hala, Nafarroan, zonifikazio indarrean egon ez ezik, ikasleek zailtasunak dituzte goi mailako ikasketak euskaraz gauzatzeko. Hori dela eta, Gazte Euskaltzalen sareak eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko Euskara taldeak euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatu zuten pasaden asteburuan Iruñan eginiko agerraldian. Gazte Euskaltzalen sareak eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko Euskara taldeak elkarlanean agerraldia egin zuten Iruñean, unibertsitatean euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatzeko. Euskaraz biziko den belaunaldiak gara dinamika nazionalaren barruan. Bertan, euskaraz ikasi ahal izateko kanpora joan behar izan duten, edota nupen haien ikas ibilbide osoa euskaraz egin ezin izan duten gazteak bildu ziren. Taldeak urte luzez Unibertsitate Publikoa euskalduntzeko borroka egin arren, 37 urte beranduago, oraindik euskarak bigarren edo hirugarren mailako hizkuntza gisa tratatua jarraitzen izaten du bertan. Magisteritza eta gizartelaneko graduak kenduta ezin da beste gradurik ikasi euskaraz nupen. Irakasgai batzuk euskaraz ere egin daitezke, unibertsitateak bermatu gabe, irakasleak euskaraz baldin badaki. Soilik nupen eskaintzen diren kredituen 29% eta euskaraz. Hori da nupek ikasle euskaldun hori eskaintzen diguna. Ogi apurrak besterik ez. Nupen euskaraz ikasteko dagoen eskaintza eskasa salatu eta Unibertsitate Publikoko arduradunak interpelatu zituzten. Nup euskalduntzeko duten ardura azpimarratuz. Honen arira, Nupeko euskara taldeak euskaraztea antolatu du. Honen guztiaren testuinguruan, Nupeko euskara taldetik euskaraztea antolatu dugu aste honetan urtero bezala. Bertan, Nafarroko zonifikazio legearekin amaitzea, euskararen aurkako jarrera aldatzea, euskara ardatz izango duen hizkuntza estrategia bat ezartzea, irakasleen lan baldintzak hobetzea eta kalitatezko euskarazko ikasketen orokortzea izan dira gure aldarri nagusiak. Egoeraren erantzuleak seinalatu dituzte. Momentu honetan, karguan dauden Patrizia Fanlo kontseilaria eta Ramon Gonzalo errektorea egoeraren erantzule nagusi direla gehituz. Gazteok saretuta gaude, borrokarako grina piztuta eta bidea urratzen jarraitzeko prest. Gure eskubideekin ez dugu atzera pausorik ez eta utzikeriarik onartuko. Eta ez gara hobekuntza anekdotikoekin konformatuko. Nupen 100% euskaraz ikasi ahal izatea gure oinarrizko eskubidea da, eta borrokatuz posible egingo dugu. Nafar gazteok gure hizkuntzan euskaraz ikasi eta bizi nahi dugu. Ipar Euskal Herrian, Frantziar estatuko erakunde publikoek euskarari ematen ez dioten babesa ezagun dute. Duela aste batzuk adibidez, Emmanuel Macron Frantziako presidenteak tokiko hizkuntza gutxietsi eta zatitzeko besterik ez dutela balio adierazi zuen. La langue a été le creuset de l'unité du pays. D'abord de ses textes administratifs, des lois et des jugements prononcés. Elle a été la fabrique d'une nation qui, sinon, s'échappait. Pardonnez-moi de le dire brutalement, c'est à la fois faux et scandaleux. Pourquoi est-ce faux? Car il suffit de regarder
Et jusqu'au milieu du XXe siècle à peu près, il a toujours été un pays multilingue. On parlait, selon les lieux, langue corse, chrétien. Hala ere, badira euskararen erabilera eta biziraupena bultzatzeko ekimenak baita arlo publikoan ere. Pasaden astean, hizkuntza gutxituen kongresua ospatu zen Donostian eta bertan Euroeskualdeak 2011an sorturiko elkarlanerako erakundeak euskararen alde egiten duen lanaren berri izan zuen gure berri emaile Udane Arbeok. Euroeskualdea 2011ko abenduan sortu zen lurralde lankidetzarako Europako talde bada, Akitania Berria Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroa batzen dituena. Helburutzat Euroeskualdeko eta mugaz gaindiko lurraldearen garapen ekonomikoa, soziala eta kulturala sustatza du, aldi berean lurraldearen barruko trukeak bultzatuz. Horra euskarak bere lekua eta garrantzia du hiru lurraldeek amankomunean duten hizkuntza baita. Euroeskualdea hiru lujalde biltzen dituen erakundea da eta hiru hizkuntzetan ari den erakundea da. Eta hortako eleaniztasuna biziki garrantzitsua da gure erakundearentzat. Hiru hizkuntzen koexistentzia garatu behar da eta behar dugu kontzientizatu euskara dela hizkuntza amankomuna. Eta beraz, hortan ere lan egiten dugu euskara izan dadin hizkuntza amankomuna eta lujaldeko beste hizkuntzak ere garatu ahal izateko. Euskara hizkuntza zaharrenetariko bada, baina larrialdi linguistikoan dagoela adierazi du Europako hizkuntza gutxituen sareak. Maria Eguiuren Euroeskualdeko kudeatzaileak zenbait datu eman dizkigu. Gutxienez, konsideratzen da hizkuntza bat landiegean dela populakuntzaren 20%ak ez badaki, edo 20%ak baino gehiago ez badaki. Jaten ahalko ginuke egoera ona dugula euskararekiko populakuntzaren 30%ak baitaki, baina zenbaki horiek berdira ere kontekstu batean eman, realitate biziki desberdinak direlako gure hiru lujaldeetan. EAen populakuntzaren 36%ak badaki euskaraz, Nafarroan 14% eta iparraldean 20%ak, beraz hori bada erronka bat. Baina euskara da hizkuntza amankomuna eta beraz mugaz gaindiko hizkuntza ere. Baina zira antzi behar ere beste bi hizkuntzak, uda frantsesa eta gaztelera, eta gure lana da hiruen koexistentzia garatzea eta hiruak bizi ahal izatea gure lujaldean, mugaz gaindiko proiektuentzat biziki garrantzitsua baita hizkuntza bat baino gehiago jakitea eta beraz eleaniztasuna da gure ardatz garrantzitsu bat. Bada hizkuntza larrialdiei aurre egiteko arnasgunea zaintzaren, babestearen eta indartzaren garrantziaren nabarmentzen da. Bide horretan Euroeskualdeak zenbait proiektu indarran ditu, tartean euskara sustatu asmoz. Betidanik edo 2015etik Euroeskualdeak badu proiektu deialdi bat, Euroeskualdeko hiritartasuna deitzen dena, eta horretan gutik gora bera 200 proiektu dirustatu dira. Gai desberdinetan, kultura, hezkuntza, gazteria, eleaniztasuna eta giza erronka garaikideak. Eta azkenean euskara eta eleaniztasuna oroak proiektu gehienetan da barnean, zenta hizkuntza bada eta beraz hizkuntzak ere balio du ahemanak egiteko eta mugaz gaindiko ahemanak ere egiteko. Hola, zaila liteke proiektu bat, baina beste bat ematea argitan, baina izan dugu proiektu biziki politak eleanistasunaren inguruan, beste askezi proiektua, nun helburua den elbarrintasun bat duten aurrentzat, transkripzio automatikoa segurtatzea euskaraz. Besteak beste, baina gero ere eramaten dugu proiektu desberdinak, Europak mailako proiektuak, eraman ginuen Eskola Futura proiektua, nun helburua zen euskarazko erakasleak formatzea eta euskara ikas dezaten eskola publikoetan euskaraz erakasteko. Beraz, horako proiektuak ere garrantzitsuak dira guretzat, baina garrantzitsuak dira ere hiru hizkuntzako izatea eta bain gainean izatea. Edo nola ere mugaz gaindi jarduteko instituzioek lankidetzan egon behar dute.
Guk ikusten dugu badela proiektu anitz hiru hizkuntzen inguruan eta badela proiektu anitz ere euskal gintzaren inguruko aktoreekin eta gu saiatzen gira proiektu horiek sustatzen eta laguntzen. Helburua baita ere gehiozta gehiago proiektu garatzea mugaz gaindikoan. Guk beti erraten dugu berdela beti elkar ezagutza garatu lankidetza garatzeko. Eta beraz, uste dugu arez eta proiektu gehiago izan eta arez eta gehiago lankidetza azkarra izanen dugula. Mikel Zabaltzaren erailketaren urteurrenaren inguru marietan, Usapolek Zabaltzaren inguruan izandako hitzak gaitzetsi ditu egiari zorrek. Hala, babesa eskatu du memoriaren alde lan egiten duen elkarteak, polizia sindikatuak sare sozialetan plazaratutako gezurraren harira. Ernairi ezarritako isunen aferan, zigor ekonomiko horiek neurri kanpokotzat jo ditu Gazte Abertzale taldearen defentsak. Pasaden ostegunean hasi zen epaiketa sorta Gasteizen. Ulertzen dugu prozedura honen helburua bazela Ernai eta Gazteria independentista isiaraztea, baina azken hilabeteetan ikusi dugun moduan ez da hori gertatu, geroz eta gehiago gara bat egiten dugunak eta geroz eta gehiago gara bailtzen ari garen gazte independentistak. Beraz, ez dugu atzera urratsik emango eta aurrera jarraituko dugu datozen hilabeteetan eta beraz bide judizial hau ere beste borroka bide bat bezala ulertu. Guk uste dugu eta gaur frogatutzat geratu dela ziur gaude, administrazioak arbitraritatearekin jokatu zuela isun hauek sartzerakoan. Guk defendatu behar izan dugu funtsezko eskubide bat den manifestaziorako eskubidea zela gauzatzen ari zena data horretan, irailaren 22an bai Bilbon eta bai Gasteizen, eta administrazioak oraindik gaur-gaurkoz frogatu ez duen arrazoi batengatik erabaki zuen hain altuak diren isun ekonomikoak ezartzea. Pasaden larun batean, gizonezko batek bere bikotekidea hil zuen Pasaian. Herritarrek, mugimendu feministak eta erakunde publikoek gogor gaitzetsi dute erailketa. Azken orduotan, Miren Elgarresta emakundeko zuzendariak igandeko elkarretaratzean plazaratutako adierazpenek ordea polemika sortu dute, EAEko protokoloek funtzionatzen dutela azpimarratu baitzuen. Biktimak, Ana Leonorrek ordea, 2008an jada salaketa ipini zuen bikotekidearen aurka, auzia 2022an artxibatu bazen ere. Ana Leonorren erailketa matxistaren ondorenean hautsak arrotu ditu emakunderen hitzartzeak eta mugimendu feminista eta arartekoak kritiko agertu dira. Bikotekide hoiak larun batean hil zuen tiroz Leonor, Pasaiako Eskalantegi kaleko etxebizitza batean.
Biktimak baina duela 4 urte ere indarkeria matxistagatik salaketa jarria zuen bikotekide ohi horren aurka. 2022an ordea artxibatu egin zuten kasua. Leonorrek bestalde Pasaiako Bekozbeko elkarte feministan ere laguntza eskatu zuen. Se tiene un expediente del año 2020, pero que desde el 2022, por referencias y además en declaraciones y por los servicios, pues es un expediente que se cierra y en estos últimos 3 años no ha habido ningún tipo de intervención en este caso. Euskal Autonomia Erkidegoko Arartekoak eta Euskal Herriko Emakumeen Mundu Martxak ezbaian jarri dute salaketak izan zuen jarraipena eta ibilbidea. Iragan igandean Bekozbeko mugimendu feministak ere argi esan zuen instituzio batzuek eskas erantzuten dutela indarkira matxisten aurrean. Porque esto no es un hecho aislado. Esto es el resultado de una violencia estructural que continúa cobrándose vidas mientras crece el movimiento negacionista en muchos sectores de la sociedad y algunas instituciones responden con insuficiencia. Ildo beretik Euskal Herriko Emakumeen Mundu Martxak gogor kritikatu du Emakundeko zuzendariak protokolak ondo funtzionatu duela esan izana. Mugimenduak galdetu du ea zer den ondo funtzionatu duena. Leonorrek salaketa jarria zuen eta indarkeria matxistaren espedientea zabalik izan zuen urte batzuetan. Horren ondoren gizon horrek berak ere hildu Leonor. Mugimenduak dioea nola egin dezaken Emakundeko zuzendariak valorazio hori. Miren Elgarresta Emakundeko zuzendariak azaldu du ezin dela esan instituzioen akatsa izan denik. No podemos hablar de fallo de las instituciones, menos en este momento. Tenemos que tener en cuenta, Emakunde lidera el 3er acuerdo interinstitucional. Nos acabamos de reunir recientemente, el día 28. Se han aprobado muchísimas herramientas que pretenden dar una respuesta actualizada a la realidad actual. Nos toca, desde luego, analizar en más profundidad, que es el trabajo que hacemos desde Emakunde, cada vez que se produce un caso de asesinato. Segurtasun sailak jakinarazi duenez ertzaintzak ikerketapean du kasua eta astearte honetan aurkeztu dute gizona epaiaren aurrean. Euskal Herrian gizonezkoek gauzaturiko sexu eraso eta gainerako indarkeria matxista salatzeko Instagram kontua sortu da. Euskal Autonomia Erkidegoko osasun zerbitzu publikoan emagin falta dagoela jakinarazi zuten atzo arlo profesional honetako langileek Gasteizko Legebiltzarrean. Hala, Euskadiko emaginen elkarteko hainbat ordezkarik Osakidetzan 10.000 emakumeko 3,81 profesional dabiltzala jardunean salatu zuten Europa mailan zifra ia hirukoiztu egiten delarik, ahalik eta 9,1 emaginetara ailegatzen denera arte. Ekonomia arloan, Globo banaketa enpresan lanean dabiltzan raiderrek kontratua izango dute hemendik aurrera eta ez dira autonomo gisa arituko. Erabakiak legea betearaztea soilik suposatzen duela ohartarazi du LAB sindikatuak. Beste alde batetik azpimarratu nahi dugu soldatapeko banatzaileak izatea legea betetzea baino ez dela. Eta honek konfirmatzen diguna da enpresak bazekiela orain arte legez kanpo ari zela. Beraz, bi galdera sortzen zaizkigu.
zer gertatuko da orain arte Globon lanean egon diren langileen eskubideekin, eta ea zer gertatuko den orain arte sortu diren zor guzti horiekin. Nazioartean, Frantzian, badirudi Michel Barnier lehen ministroak ez duela karguan gehiegi iraungo. Izan ere, gizarte segurantzan gauzatu beharreko aldaketak dekretuz onartu nahi izanak haserrealdia sortu du oposizioko alderdietan, eta bai Fronte Popular berriak baita ultraeskuinak ere zentsura mozioak aurkeztuko dituzte. Demain, un budget qui les préserve. Il aura eu le mandat le moins long comme Premier ministre de la Ve République. Gipuzkoako bertso txapelketan, Oiana Iguaran gailendu zen azken final aurrekoan pasaden igandean Arrasaten. Hala, Alaia Martin eta Beñat Gaztelumendi gisa, zuzenean sailkatu da datorren abenduaren 14an izango den finalelako. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu beti bezala 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Thank you.